Gorzuk, egun gizonezko bikote daukazu, bikotekidea, baina ez da beti horrela izan. Ez, eskonduta egon izan, eta eskontza horren emaitza 2 seme. Izan zian da 2 seme daskat. Oain 20 eta 22 urte nazke. Ezkonduta emakume batekin. Bai. Ni oso maite mindut askondu nintzen, kriston ilusio egin jo nintzen behakin bizitzea, asko disfrutatzen nun behakin ere bai sexuan, osea, gehoraia hasi nintzen konturatzen pixkat kostatzen zitzaitela, no? Eta mutilaikiko deseua, geota haundilua bezala zala, ez da. Lanagatikan ibiltzen nintzen kanpoa asko, bat eta bestea, eta, bueno, Bartzelona neon, bukatu nun lana ostial batian, larun bat artez nun etorri ber, eta gauian erten nintzen. Eta ezagutu nun mutil bat, ezagutu nun, bai. Eta hor konturatu nintzen, hori zala nahi, gustatzen ditzaiana, no? Eta homosexuala nintzala, no? Bueno, lehenu hoia burua, no? Aida, no? Lo que pasa que ez nun nahi sinistu, ez nun nahi ikusi, ze oso erosua zan neon bezala jarraitzia, ez da? Eta ni beti nakan buruan nahi nula lortu, eskondu, 2 seme alaba, etxe hon bat, zarautzen, eta beti kotxiak asko gustatu zaizkit, umetatik, eta berrunzaldiko baino gehiago kotxe bat. Eta hori dana lortu nun. Eta esan nun, baina eska hau ez da ni nahi nuna. Eta mutil hau ezagutu nunean, hilabete etzun iraun, ja banandu nintzen. Eta kontatu nion emaztiai. Eta zein izan zen bere reakzioa? Bueno, drama bada azkenian, ez da. Ze, beha oso gustazion. Eta zoriontsu ginen, eta oso ondera mate ginen. Eta horren azkenian drama bada, ez da. Bai. Niak horretzen izun neharrez hasi zinela. Neharrez? Bai, baina esan gehiago disgustua banatu iten itzalako, ez? Claro. Nik ala ikusten ikan da, eske. Claro, dema behatikan. Behatikan da behatikan, claro. Zuretzat zein zen zure kezka nagusia pausu hori eman zenuenean? Emazteari esan zenionean, eske, mutilak gustatzen zaizkit? Bai. Bea guztia. Eta min hori izana. Bai. Eta geosemiak. Niretzako momentu gogorrena hori izan zen. Behaiek etxean utzi eta jutia. Bai. Nolakoa izan zen zuretzat pausua ematea? Oso gogorra. Bueno, horrena konturatu inbertzea, no? Batzuk igual oso argi izango zuten, baina nik ez. Eta konturatu nintzanean, hor, kriston bildurra, ze gertatuko zan, lotza, eta herri baten bizita, no, danan hauan jartze hori, eta horrek kriston bildurra matezian. Bai. Esate duzu, konturatu behar izan zinela, Bai. Homosexuala zinela? Bai. Nolatan hori? Ni umetan ez nintzen kostiente homosexuala nitzanikan. Gero bai konturatu nitzan eta hor egon nitzan tapatzen, ez da? Jakinda homosexuala nitzala eta bizitza hetero batera maten, ez da? Ze nolakoa zan Igor umetan? Beti esan die la niña de casa, etxian. Erropa amak eroste mazun eta nerekin konpartitzezun ondo gelitzen zitzaion edo ez, oso irekia. Eta nera beratzaroa iristen danean, lehenengo ligeak iristen direnean, zeinetan fijatzen zinen gehiago? Mutiletan edo nesketan? Mutiletan. Baina hau ere gero ulertu nun, no? Jo, asko gustatzen zitzaiten, baina ez sexua eta enitzen kontura, lagun bezala irutu zitzaiten maite nula. Ulertzen? Eta zergatik hori? Abusu sexuala jasan nitun, umetan, inguruko pertsona batena, familikoa ez, hori ere garbi utzi nahi dut, nire etxian beti errespetatu diela, sentidu guztitan, eta niretzako gehi izatea pixkazan pederazte izatea. Eta nik hori ez nu nahi. Niretzako hori zen gauza oso itxusi bat bezala,
Orduan, hor blokeatu zenuen, Igor, ez zuetzara homosexuala, tokatzen zaizuna, Bai. emakumeenekin egotea da. Horregatik bakarrik etzan izan, baina bai horri ere parte da, no? Eta gero ez un euki ere zer referente bat ola gertu esateko joe. Ba, nik olako bizitza bat banakanea amatia ez da, ez nun euki. Eta nola, iritsi zinen emazte hoiakin maite mintzera, aurretik zerbait izan zenuen? Bai, maite mindutan egon urte pila baten neska batena, eta behak esan zian, horren beste urte eta gero, oso lagun hona ginen, ba, nitaz maite mindu zala. Hori zenbat urtarekin? Nik 21. Eta hori esan, eta ordu batzuta hiltzan. Nere besotan, istrupu bat izan gendun. Eta ordun ez nun aukera euki emakume batekin eoteko. Eta nire emazte hoia zan kuadrilakoa, eta etortzezan egunero etxean asko lagundu zian, mendira jute ginen, eta maite mindu ginen elkarrekin. Eta gauzak askarren ginen, eta elkarrekin bizitza ginen askar, eta eskondu ginen baita ere askar.